Grabatzen ari garen unean gaueko 9:28 diren honetan, gaur Realak eta Granadak Los Carmenes futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 28. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Txuri urdinek aspaldiko partez garaipena eskuratu dute 2 eta 3ko emaitzarekin, eta honen bestez lau partidu edo lau porroten bolada honi amaiera eman diote jaitsieran zegoen Granadaren aurka. Gogoratuko dugu Granadak azken norgehiagokan bere aldetik galdu egin zuela Villarrealen aurka 5-1, hain zuzen ere, beraz egoera oso makurrean zetozen andaluziarrak. Realak berriz Paris Saint-Germainen aurka Championsean galdu egin zuen, baina egia da etzela, behar bada Mallorcaren aurkakoaren ainako kolpea izan aurretikan ere joanekoan 2-0 galdu baitzuten txuri urdinek. Gaurko norgehiagoka honetan 11koak hauesek izan dira. Alexander edo Cacique Medina, Granadako entrenatzaileak, bataia atera du atepean, arazo handiekin ibili da bataia norgehiagoka osoan zehar, mina ere hartu du tarteka marteka, eta bai, arazoekin ibili da atezain Sudamerikarra. Ricard Sánchez izan da atzealdean eskuinaldetik, Carlos Neva ezkerraldetik kapitaina, Bruno Méndez eta Ignasi Mikel atzealdearen erdialdean, zelai erdian Sergio Ruiz eta Gumbau, hegaletan Pelistri eta Josuiak, eta goian Uzuni eta Lucas Boye. Granada premia larrian zetorren gaurko norgehiagoka honetara, eta hori erakutsi dute norgehiagokan zehar. Reala berriz Alex Remirorekin atera da atepean, Javi Galan izan da ezkerregaletik, Amari Traore eskuinegaletik, Zubeldia eta Lenorman atzealdearen erdialdean, zelai erdian Merino, Zubimendi eta Brais eta Turrientes izan dira. Martin Zubimendi euskarri moduan aurreratu xeago Merino eta Turrientes, eta Brais Sadik eta Oiartzabalekin, Oiartzabal eta Sadik izan direlako goian, horiekin lotura eginaz, erromoaren sistemara itzuliz. Lehengoan Paris Saint-Germainen aurka ez zuen sistema horren aldeko apustu egin, bai ordea pasaden larun batean Sevillaren aurka, eta naiz eta etzen oso eraginkorra izan, berdinaren aldeko apustua egin du Imanolek. Gaur gainera takeku arazoekin zebilen, aulkian izan da, baina ez du minuturik izan. Ander Barrenetxea ez da deialdian sartu ere egin, eta arazoak arazo Imanolek sistema aldatu behar izan du apur bat. Norgehiagoka oso ahula ziur Realak, gaurkoan beste aurrera pauso bat eskatzen zitzaion taldeari, ez jada ligan dauka erdigune guztia ipinita, Europak izan behar du helburua, eta hasieran normala da, ez, aurreko norgehiagoketako nekeak eta apur bat faktura pasatzea, baina orokorrean ere ez dugu Real intentxo bat ikusi. Gero pixkanaka norgehiagokak aurrera egin duen enean, eta Reala zelaian egokitzen joan den enean ere ikusi dugu apur bat, baina orokorrean ez da norgehiagoka ona ikusgarria izan, zale neutral batentzat, errespetu guztiz jokalariekiko eta taldeekiko, ez da bat ere norgehiagoka ikusgarria izan, falta asko, geldialdi asko, eta nola ala jokatu beharreko norgehiagoka zen, baina horrelakoak ere gertatzen dira, eta Reala gaurkoan ongi atera du. Gainera hasieratikan Reala luze eta zuzen jokatzearen aldeko apustua egin du, baina hasiera batean eraginkortasun handirik gabe, hor saiatzen zen, aurrean Umar Sadik eta Mikel Oiartzabalen abiadura bilatzen, baita Brais Mendezekea atzelariak apur bat bigarren lerro horretatik edo apur bat ateratzen zituen, eta Bizkarrez Oiartzabal edo Sadikekin edo hegaletako jokalariekin, bai Traore eta bai Galanekin jokatu, baina hasiera batean etzaio bat ere ongi atera, eta oso eraginkortasun gutxirekin ikusi dugu Reala. Eta Granada berriz aukeratxo batzuk sortzen aritu da, baina orokorrean ere inongo ikusgarritasunik gabe. Gaurkoan gainera erdi utxik ikusi dugu Los Carmenes futbol zelaia, aurretikan ere
abixatua zen, nola Granadako zaleek egingo zuten protesta zela eta erdi hutsik izango zela zelaia, kartel batzuk ere ikusi ditu, eta ez dira unerik onenak futbolari dagokionez Granadarentzat. 21. minutuan ordea, Javi Galanek penaltia egin du, egia esan niretzat bai penaltia izan da, gaur egun adierazten diren kriterio horiekin eta irizpide horiekin penaltia izan dela esan daiteke, hau da, zeure taldeari adierazten badioten ikuste eskatzen duzun horietako penaltia dela, hasiera batean epaileak zuzenean ez du ikusi, gerora barrak deitu dio eta barrak zuzenduta penaltia adierazi du, eta Mirto Uzunik Arrasaldeko lehen gola egin du penaltiz, Remirori ezkerraldera jaurti dio, alaxe jaurti zioten Mallorcako jokalariek ere, eskuinera, bota zizkioten hauek, eta Mirto Uzunik ala ere ezkerrera jaurtitzeko autua egin du, eta hortxe, Granada aurretik ipini du hau, kolpe gogorra izan da Realarentzat apur bat iraganeko mamuak ere agertu zaizkiolako, hau da, etzen bat ere testu inguru erraza, kopa eta txapeldunen liga astebeteren buruan joan egin zaizkizu, orain liga da zeure erdigune bakarra eta hor maila handia eman behar duzu, eta horrela astean norgehiagoka bat, eta gainera Reala jokatzen ari zen moduan ere, etzen testu ingururik errazena. Hortikan aurrera pixkanaka Reala asentatzen joan da, oraindik ere erdi lo zeuden jokalariak inorretzen bere mailatik bat ere hurbil ere ari, irrista da asko, zelaia ere etzegoen behar bada egoera honenetan, baina horrek ezin du inondik inora aitzakia izan, ezin baloia, ezin bi pase jarraian egin eraginkortasun gutxirekin erasoari zegokionez, eta bai, nahiko galduta ezala ikusi Reala, alde horretatik partida hasiera horretan, baina 33. minutuan Javi Galanek erdiraketa ona ipini du, eta Umar Sadikek aspaldiko partez gola egin du buruz, aurrelari baten gola egin du Umar Sadikek gaurkoan, eskatzen zitzaion, saiatua da gizona, baina kosta egiten zaio golak egitea, gaurkoan ederki ospatu du Realeko zaleak, Umar Sadikek sartu duen gola, Brais Mendez izan da barkatu, pasea eman duena ez Javi Galan, Brais Mendez izan da, erdiraketa benetan gozoa ipini dio, eta Umar Sadik bigarren zutoinean zain zegoen arranoa animaliaren edo ardiaren zain bezala, eta ederki sartu du gola Umar Sadikek bere ligako 3. Hain zuzen ere, beste itxura bat hartu du honek Realarentzat, jada lehen gola sartuta aurrera joan eta beste baten bila joatea besterik ez zitzaion geratzen, baina behintzat gola sartzearen karga hori edo kenduta zuen, eta 33. minutuan sartu izanak gakoetako bat izan da, hala ere, 8 minutu luzatu ditu epaileak lehen zatian, barraren zuzenketa, bataiak min hartu du, gauza asko tarteko 8 minutura iritsi da luzapena, eta aranon luzapeneko 3. minutuan Javi Galan hemen bai irristatu eginda, gero Granadaren erdiak eta Zubeldia ere aldaratzean irristatu eginda, eta Mirto Uzunik burua sartu eta arratseko bigarren gola egin du hemen, Realeko atzealdeak akats handia egin du, ez da fin ibili gaurkoan Realeko atzealdea inundik inora ere, eta ez da bilfin azkenengo norgehiagoketan ere gaurkoan 2 gol jaso dituzte, baina ez da biltza fin, eta hori Imanolek denboraldi amaierara arte eta datozen norgehiagokak ikusita nabarmen zuzendu beharreko gauza bada. Hortxe amaitu da lehen zatia, eta bigarren zatian Javi Galan kendu du eta Tierney sartu, ongi egindako aldaketa, ez dakit Javi Galanek arazotxoren bat edo izango zuen, baina egia da erasoan lehen zati hona egin duen bezala, defentsan asko kostatu zaiola jokalari Extremadurarrari, eta horregatik Kieran Tierney sartzea erabaki du, hanka fresko zituen eskoziarrak, eta autu ona iruditu zait hori Imanolen aldetik Tierney.
behar bada ez dizu galanek ematen dizu erasokortasun hori emango ez, baina bai lana proposatuko dizula eta ongi aritu da Tierney, ez du partida antologikoa egin atera denean, baina ongi, fin aritu da, gainera gaurkoan Reala kontutan hartuta baloi luzeak eta zuzenak eta asko jokatu dituela, horretarako ere garrantzitsua zalantzarik gabe. Eta bigarren zatia ere nahiko ahul hasi du, Realak zalantza handiekin, Granada erasorazioan, Reala asko sufritzen, atzealdean ere zalantza batzuk sortuta zeuden, eta bigarren zatia ere ala moduz joan da, gainera ikusten zaie ez nekatuta daudela taldeko izar nagusienei bai Merino bai Zubimendi denboraldi hasieran galtzen ez zituzten baloi batzuk zelai erdian, ez? Euren kalitateko jokalari batzuentzat, baloi errazenak direnak erraz galtzen dituzte eta ez dabiltza zehatz. Eta Granadak 76. minutuan aldaketa bikoitza egin du, Sergio Ruiz eta Boye kendu ditu, Villar eta Jongla sartzeko, Sergio Ruizen norgehiagoka txartela ikusi du lehen zatian, zelai erdi horretan gogor ibili da, ez, Granadak orain ibili behar duen bezala, eta Boyek aurrealde horretan naiz eta gaurkoan Uzunik eraman duen protagonismoa, Boye ere ez da makal ibili, arriskua sortu duela, esan nahi dut, bai, eta horretarako fitxatu zuten jokalaria da, baina egia da, azken 2 urtetan bere taldeek ez dutela eraginkortasun handirik izan, pasaren urtean Eltxek aurtengoan Granadak. Eta Gonzalo Villar eta Ongla hauek jada hortikan aurrera Granadak bigarren gol horretatik aurrera saiatu da erasoan, Merinok pare bat baloi oso on ere atera ditu, baina orokorrean Granada bigarren zatian ere nekea nabaritu zaien azariei. Eta 78. minutuan Oiartzabal eta Umar Sadik kendu ditu eta Andre Silva eta Xeraldo Becker sartu. Oiartzabale gaurkoan ez du golik egin, ez du aparteko protagonismorik izan, baina hau garrantzitsua da Realarentzat. Naiz eta Oiartzabalek ez duen aparteko protagonismorik izan norgehiagokan zehar partida aurrera atera du. Eta hori oso aipagarria da. Umar Sadikek gola egin du, horrez gain oraindik ere falta zaio hobetzea eta orain gaurko golakea auspo hori ematen dionez, urrengo norgehiagoketan konfiantzaz eta geixeago erabaki hortasun handiagoarekin jokatzeko, Sadiki. Eta Becker eta Silva atera dira, Xeraldo Becker ongi, finaritu da, ez behar bada etorri zenean bezain besterainoko mailan, baina betetzen, eta Andre Silva, gero aipatuko dugu. Eta 80. minutuan, Kieran Tierneyren erdiraketa baten ostean, Robin Lenormand korner baten aldaratzearen ondoren zaintzen, Granadako atzealdea utzi eta gola egin du Bretoiak, aspaldian golik sartu gabea zen, normalean golak sartzen dituen zentral horietako bat bada, eta gaurkoan ere hortxe, Realak behartzuenean, Robin Lenormand uneri garrantzitsuenean nola gertu den. 81. minutuan Josuak eta Uzunik kendu ditu, Josuak ez du aparteko norgehiagokarik egin egia da, jaurtik eta bat oso ona egin duela Alex Remirok gelitu duenean, baina egal horretatik ez dizkio burua uste handiegiak sortu Realari, gehiago Granadak erditik erasotu baitu, eta bestalde Uzuni esan dugu 2 gol egin ditu, eta Arezo eta Korbean usartu dira, hauek partidan protagonismo handirik izan ez dutenak. Eta 85. minutuan Jaun Andreok Andre Silvaren gola iritsi da, Realak jaurtik eta egin du, Bataiak aldaratzea, Turrientes izan da uste du jaurtik eta egin duena, Bataiak egin du aldaratzea, eta hortxe zen Andre Silva aurrelari batek egon behar duen lekuan, hasieran balio gabetu egin du epaia jokoz kanpokoa zela eta gerora ordea ontzat eman du gola, eta gaurkoan Jaun Andreok Andre Silva eta Sadiken golekin, Realak pixu handi xamar bat kendu du gainetik, eta eurek eren ikuste pixu handi xamar bat gainetik kendua izango dutela, batez ere eurek gero, 80. minutuan Granadaren aldetik Ricard kendu eta Melendo sartu da, apur bat erasokortasun gehiago emateko, baina jada etzen asko geratzen jokatzeko, eta Ola Sagasti atera da ere Turrientesen ordez, baina Turrientesen norgehiagoka azpimarratu nahiko nuke, naiz eta
gaurkoan ez duen beste egunetan ainako distira erakutsi, ikusten da pixkanaka areara gerturatzen ari den jokalaria dela, eta oraindik ere konfiantza noski falta zaio, baina realean garrantzitsu bihurtzen ari den pieza. Eta hortxe, 2 eta 3ko horrekin amaitu da norgehiagoka, garaipen oso garrantzitsua Realarentzat, une honetan Granada 19. postuan geratuko da 14 punturekin, Reala berriz Europako postuetan sartu da Betisek zer egin zain, 43 punturekin, Atletiken gandik 7, hau da Europa Ligetik 7, une honetan Conference postuetan litzake Reala. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.